Egoak eta basoak desagertuko ziren, mendietan suzko haize bat badabil bezala. Gizakiaren etengabeko erasoen aurrean, mendia bere haragi gorrizta erageta ageri zen, karezkea esantu dago. Gauaz ere ez nasomatzen zen, sumendi izan gabe ere, zuko. Labe garaietako borde erakutzen zuten zerua, kantu eta gori. Suzko miniak ikusten zuten eta izkira gorriak erakatak zen, orduta hauek bihurtzeko gai izan arren. Urruta, ikusten zoragarriak atetean, ezberdin nintzen zaren. Eta kabe eta eranak, mendia izan ziren, mireia bat egin elkarrekin korapilatu dago.